Ondo jaltzete dato gartzen bai, oso ondo. Bueno, txapelketa, 17. txapelketa. Txapelketa izate ja lehiatzeko eta irabasteko nahiak inetortzen dira, baina badu beste arrazoi bate olako txapelketa kantolatzia. Eta da plazara hastia, eta oitzia baita baten plazan da jardutia. Eta ni badakit hau edanak oso orduri datostila, eta behar nola alak osotzen ditun. Eta hiru errengo parejan bilaga, guaz, Naparrak, Etxalarkok. Ainhoa eta Etxe Iparragirre, 15 urtekoa, eta Martxel Arraza Indaburu, 16 urtekoa, Etxalaldarrak. Txalo hoiek, zuentzako! Thank you.
Ezaiz espinabari, betirako bihotzean, preso dudan lagunari. Mila esker esker mila, nire soinu txikiari.